Kaixo. Kaixo, Arratsaldeon, Eukene. Berdin. Bueno, Eukene, ongi etorri, esan dugu gizarte langilea zara, eta zure kasuan, bigarren eta hirugarren graduan dauden presoekin egiten duzu lan bereziki. Nola funtzionatzen duzu lan horretan? Bai, bueno, ni eguneko zentro baten naizen naiz lanen, eta gure helburua da preso dauden pertsonai laguntza bat ematea berriz gizarteratzeko. Eta bueno. Bueno, preso horiek gaua kartzelan pasatzen dute eta eguna zuekin pasatzen dute, horrela da? Bai, bueno, danetik handago, bigarren gradun daudenak, bai orokorren loiteuela espetxen eta eguna gure gana etortzeia, eta gero hirugarren gradun dauden batzuk behaien etxetan daude ordun egunez etortzea, eta beste batzuk naizta hirugarren gradunean espetxen loiteu eta gero gure gana etortzeia baita. Eta presoiek zuen gana etortzen direnean, demagun goizeko lehenbiziko ordutik, zer egiten duzue egunean zehar beraiekin? Bai, bueno, guk dakau eskolan bezala esatea ordutegi bat, 8 irikitze deu eta gozari batekin aztegea, orokorren danok batea gozaltze deu, bai behaiek eta guk, eta gero goizeko lehenengo orduk erabiltzeiteu, orokorren gestiok edo gauza pertsonalago egiteko. Abokatu bat baita etortzea ostegunetan, taldeen ematizkiguna hitzaldi batzuk, azkenen danen interesako baliogenak, informatiko bate bai, pixkat, bueno, azkenen, ja gizarten behan atzeratuta gatzega informatika, ja preso bali mazaude orokorren igual gehiago. Orduan, bueno, pixkat eguneratzen laguntzeko eta bestelako gestiokiteko ere aprobetxatze dugu. Gero, bai, eguneko goizeko bigarren parteak gehiago aizialdiako edo, baratza bat daka, orduan baratzea jutegea, palan jolaztegea, inguruko instalakuntza desberdinak ezagutzeiteu, baliburutegi, kiroldeegik, eta pixkat berriz gizartea inguratze hortan saiatzera. Eta aipatu diguzu, otorduak elkarrekin egiten dituzuela gosaria esate baterako. Zertaz hitz egiten duzu, otordu horiek? Bai, bueno, egia da gosaria eta bazkaria iteiteun otorduk diala eguneko zentran, beraz garrik azkenen, edo zer gauzataz hitz egite du, bai, izaliteke kartzelako edo zein anekdota, honea biden pasatzaiona, asteburua zemuz pasadeun, oain dela 10 urte lanen eukizun anekdota bat, o igual, asteburua familiakin pasa ondoren berriz kartzela bueltatzen, ze sentimendu ukitu, bueno, guk igual ez ditu partekatzen, zezte guai bizi, baina inguruko beste preso guai, eta, bueno, azkenen esperientziak partekatu itea, eta interesgarri izatea entzuteko ere. Interesgarria esan duzu, eta zer moduz harreman hori sortzerakoan, ze askotan zerotik abiatu beharko dira harreman horiek, eta konfiantzazko giro bat sortu beharko da, ez da? Bai, hoi, bueno, pertsona guztiken bezala batzukin erresago izatea, beste batzukin baino, bai saiatzegea espetxa barrua sartzen, pertsona horrezagutzen, hartaia eguneko zentroa etortzen ja pixkat harreman hori landugo, bueno, behintzat jakiteko noa di joan, da behintzat pertsona bat opare bat ezagutzeko. Orduan, bueno, hoixe, batzukin erresagoa da, asko itzaitegue, bestekin pixka zailagoa hori pertsonan arabera izatea. Martuteneko eta Zabailako presoekin egiten duzuzuk lan, ze profiletakoak dira? Adina edo nongoak dira? Bai, egia esan danetatik handago, baina gure eguneko zentron perfila gutxi gora bera 40 urte inguruko gizonezkok dia gehienak, emakumezkoke bat eukideu, guain laiztor beste bat etorriko, baina orokorren gizonezkok eukitzeiteu, eta jatorriz danetatikan. Eta ze behar dituztela jabetzen zarete beraiekin egon da gero? Bai, bueno, beharrak azkenen bai, dozen pertsonak eukitzauzkan beharra, baina, bueno, hauei gehitu ite zaizki, ez da, batzuk, adibidez, familiakin harremanak berri zelantzeko beharroi eukitzeue, beste batzuk dokumentazio lana, esan duna informatika garaien edo, berriz aktibatu, medikun osakidetzan zita bat nola hartu, eta gero entzuteko beharra, hoi baina baritze du eguneko zentron, eta espetxeen guaindikan gehiago. Entzunak izateko beharra dute, ez da? Bai, asko, bai. Zeri buruz hitz egin behar izaten dute? Zerri buruz entzunak izan behar izaten dute? Dena, berdin du. Asko kontatzen bere kasua, igual pixkat injusto bezala bizitzegulako, edo espetxeko egoera bat, arazo bat eukiula janakin, medikoakin, hoi kontatzeko beharroi eukitzegu, bestelako behien barru nauzkaen kezkak. Adibidez, pertsona bat pixkat heldua balin bada, eta kanpon bere gurasok guendik heldugok balin mauzka, kezka hoi eukitzegu askotan da. Behi behar duena da hitzen, kontatu. Eguneko zentroko funtzionamendua kontatuko diguzu, baina kartzela barura ere joaten zaretela esan duzu. Barruan, zer egiten duzu, Bai, bueno, gu jutegea azten behin Martuteneko kartzela eta bi aztez behin Zabaia Gasteizeko kartzela. Eta funtzionamendua bitan berdina da, gu jutegea
eta jendea ezagutze deu, bai jendea gure gana etortzealako, guk egin itzen edula, bertako gizarte langileak esan diguelako emakume gizon hau ezagutu, edo guk identifikatuta dazkaulako lehenagotikan, zein izalitekeen eguneko zentroa sartzeko perfil interesgarri bat edo potente bat. Eta ze perfilen bila ibiltzen zarete ba? Bizkat bilatze dugu azkenen laguntza edo apoioi behar pertsonen bila. Azkenen pertsona batek bere familia balin bauka atzetik, familia laguntza ikasketa batzuk balin bauzka, lan balin baukare kanpon, ez du hainbeste behar laguntza hoi. Baina badaude pertsona batzuk, zaurgarritasun egoera pixkat haundigo daten daudenak, eta bai behar izateko laguntza hoi. Baita ere saiatzek egual, bigarren gradun dauden pertsonak ezin duela atera kanpoa, o ez duela lortzen markatu hirugarren gradu bat, ez daukatelako kanpon okupazio bat, besatu, eguneko zentroa etorri, harta okupazio daukazu, eta ber lortze deun hirugarren gradu bat epasatza. Eta denek nahi izaten dute eguneko zentrora joan espetxitik ateratakoan, ala horre zalantzak edo beldurrak izaten dituzte? Bai, azkenen proiektu berria da, otsaien hasi ginen martxan, orduan, bai hasieran beldur pixkatekin hartzeu, eguneko zentro bat, zer da hoi, nik ez dugu nahi palillokin etxe bat ditea, azkenen eguneko zentro esan da hoi sonatzeu. Gero ben jutezea aurkezte jezula proiektua zer da, eguneko zentroa zer da, zerritean, ja beste begi batzukin ikusteguen. Batzui pixkat baldintza bezala jartzea, hirugarren graduan nahi bazu, eguneko zentroa jumarraukazu. Odon barrongatu baino beha izangoa, pentsatzen. Askatzen aldira zuekin hitz egiten ari zaretenean, gauzak bihotza irekitzen saiatzen dira, saiatzen zarete? Dana prozesu bat izatea. Hasiera baten bai gehiago kostatzea, baina iristea momentu bat ja behake konfiantza hartzen zukin, guke behaiekin, azkenen parekoa izan behar, behaiek askatzen behar, guke batzutan askatu behar raukau, bestela bat askatuta beste ez, orduan ez da guztiz askatzen. Batzutan tokatzea askatzeala, beste batzutan ez hainbeste, beste batzutan ez, baina batzutan bai. Eta eskertzen dute zuen lana? Bai, igual momentu batzutan gukinea sarretzea, zerbait ez balako, zerbait ez ba ondo ateatzen, o ez balako lortzen igual ja nahi duena, baina orokorren bai, eskertuk dira eta eskertzeu.